Ongi etorri ETV-on plataformara. Nahieran, gure plataforma historikoa birformulatu dugu eta etorkizunari begira jarri dugu. ETV-on jaio da. EITB-ren telebista plataforma digital berria. Teknologia balio erantsi handiko plataforma digitala. Diseinua, kontsumo eredu berrietara bideratua dago eta OTT-rik onenen mailako erabiltzaile esperientzia eskaintzen du. Teknologia berria, erabiltzaile esperientziarik onena, zuzenekoen eskaintza ikaragarria eta EITB taldearen edukirik onena klik bakar batera. ETB ikusiko duzu zuzenean, edo eskabidekoan, zuk nahi duzu nunean eta moduan. ETB-ren saioak, telesaiak, filmak, dokumentalak. ETB-ren historiako edukirik onenen aukeraketa bat ere barne hartzen du. Fikzioak eta saio mitikoak, baita gure historiakoak ere. Kultura, dokumentalak, bildumak. Zuzeneko emankizunak ETB honen aposturik handienetako bat dira. Plataformak sarbidea ematen du EITB taldearen zuzeneko guztietarako, baita gure gizartearentzat garrantzitsuak diren aktualitate ekitaldien zuzeneko berezietarako ere. Kirola da EITB-ren nortasunaren ezaugarrietako bat. ETB honek eskaintza hori indartzen du, asteburuko kirol emanaldien eskutik. Bertan, Euskadiko kirolez profesional guztiek bere leioa daukate. Horrela da ETB-on, etorkizuneko telebista digitala. Instalatzeko informazio guztia hemen.